egin. Entot, galarra aire sartu zeiten joten da bela goiti goilok, Galarraga. Eskatu Benekok, eskubiz orain Zabaletik. Ollok Sotamanoz. Antxoari ez dio ezertxore egin, atzera Onsalok. Ondo kendu dio orain Errioxarrak Onsalori aidea. Keinu egin Onsalok, atzera Galarragak. Beti gora Ollok. Galarragak luze ezkerrez. Eskubiz orain. Ea Merinok zer egiten dion pelotari, ezer gutxi. Ondo bildu du Galarragak, Ollok ezkerrez. Merino. Ollo. Kanpora. Justo, kanpora ali eta genjerra notza. Seri egin dira gorriak, lehen da bizi Galarraga, ondoren Onsalo. Eta bide batez, urdinek ere gauza berbera egiteko aprobetxatuko dute. Oso azkarrak izan dira lehen da biziko tantoak. Azkenekoak pixkatxo bat landuxeagoak. Aldea markagailuan handia, baina gutxienez gehiago saiatzen ari dira Ollo eta Merino azkeneko tantoetan. Eta horren ondorio nekea ere somatu dutela. Pelotariek 36 minutu oraintxe partidua hasi denetik eta asko aldatu beharko luke partiduak Enrique honek buelta izan dezan. Asko aldatu bidete ganera Olloi ez dutza urtetan pelotaiek eskutik. Ez dutza abiadurek emoten da horretara ezilik. Horlako egunek zuertetan dienien hasi jameitu, txartu hasi eta txartu amaitu. Sei tanto bukatzeko gorriei. Onsalok sakez tanto bat lortu du, baina horrez gain beste 7 erdietsi ditu jokaldietan. Galarragak 2 egin ditu eta Ollok beste hainbeste. Onsaloren sakea. Eraman besterik ez Merinok, goiti bera gantxoa Onsalok, deja da gero txokoan, iritsi eginda Merino. Atzera joan behar izan du Ollok eta aurrean geratu da Merino. Aurrelari lanak egiten Errioxarra. Oain, izan dezaketa aukera. Ollo aurreratu da eta bakoitza bere tokian da. Sotamanoz atzera Goldaraztarrak. Pilota zaila jarri dio Galarragari, ederki eraman du ezkerrez. Atzera Ollok. Lehengoa baino urrutiago, baina ezker zoragarria du. Oriotarrak, Onsalo. Merino. Ollok atzera. Zabaletik Zabalera.
Galarraga zigortu nahian Ollo. Aire sartzeko aukera bazuen hor, utzi egin dio Merinori. Orain bai, sartu da Gantxoz, poliki. Eraman Onsalok, berriro Zabalean, oraingoan ez duen beste asmatu. Txakurra eta katua bezala dabiltza biak aurrean. Txokoan bikain utzi, Onsalo iritsi, sotaman osatzera Ollok eta merezi zuen tantoa. Merezi zuen, azkenean bai, esan du egindako keinuarekin. Ondo landuta, lehen dabizi atzera gogor joz, gero aurrean saiatuta eta merezi zuen. Azkenien apur bat suerte apur bat zen da buelta, txapien ondo ninjo botita. Suerte txarrein deu zenien oizo falte zen deu hori txapi joti. Apur bat egiten da partidu apur bat ikusi oso egiten. Baina gogotik saiatu da, Gantxoz, gero txokoan utzita, deja da, eta azkenean erdi utz egin da edo, horrek balio izan dio. Txaparen ondoan hortxe ikusin ari zarete. Zazpigarrena lortzeko. 3 egin ditu Josebak. Baina oraindik oso urruti daude urdinak, gorrien gandik. Olloren sakea. Merino. Orain bai, eskubiz pitki mateman dio. Ontsa zean egin apurra peloti egin goten. Ollo. Kanpoan